Ostiral eta larunbateko kontzertuen ostean soilik agur esango dio Berri Txarrak taldeak euskal oholtzari behin-behinean. Ikusi arte birako azken kontzertuekin batera. Hogeita 5 urteren ondoren, Navarrarenan arituko da azkeneko aldiz Lekunberriko hirukoa. Azkeneko sarrerak aste hasieran amaituta, bete egingo dira Sadarkaleko kiroldegiko pista eta armaiak. Iruñetik kanpokoak diren Hego Euskal Herriko zaleentzat, autobusak prestatu ditu antolakuntzak, bihar eta etzirako. Bilbo, Gasteiz, Donostia, Irun, Altsasu, Lizarra, Tafaia, Zarautz, Errenteria, Azpeiti, Tolosa, Beasain, Arrasate, Durango, Gernika, Amorebieta eta Eibar izango dira jo-puntuak. Tiketak taldearen txarteldegiaren webgunean eskura daitezke. Autopartikularrean etorriz gero, Navarrerenatik hurbil aparkatzeko Sarioko aparkalekua eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko kirol zerbitzuen aparkalekuak doakoak dira. Arenatik 5 minutura oinez daudenak. Kontzertu bakoitzean milaka lagun elkartuta, alde zarretik hurbiltzeko aukera kanitzak dira. Oinez 40 minutu inguru kostatzen da kontzertu egunera iristea. Beste aukera bilabesa da, garraio publikoa. Ateak 7 irekiko dituzte jende pilaketak ekideteko. Kontzertuak 10:30 hasiko dira, eta aurretik ostiral eta larunbatean, nizuri eta zuneri, eta Leiotikan arituko dira urren ez urren. Atzokoan izan zuen taldeak azkeneko entsegua, eta Madrileko orain 2 asteko kontzertua 2 ordu eta erdikoa izanik, gau luze bezain hunkigarriak aurre ikusten dira asteburu honetan.